Gaur sustraia saioan lan irina lankidetza proiektua aurkeztuko dizuegu. Tokian tokiko gari ekologikoaren balioa handitzea du xede. Albistegian Bizkaiko lehen sektoreko emakumeei zuzendutako tailerren berri emango dizuegu. Ean, egoitza aurreko etxea gaztea bisitatu dugu. Lehen sektorean estreinatu data baratze ustiategi ekologiko batekin. Amaitzeko Hondarribiko mugarri eta ganadutegia bisitatuko dugu. Jon, abeltzain familia baten 4. belaunaldia da, eta ideia eta ekimen berriak ekarri ditu berekin. Lan irina lankidetza proiektu bat da, Lautadako landagarapenerako elkarteak lideratzen du eta 3 nekazari, Neiker, Mendialdeko Ogia eta Patxibasoko baserria ditu bazkide. Bestalde, Noemi Salazar arduratzen da proiektua koordinatzeaz. Lautadako nekazarien gaiari irtenbide hurbilak emateko sortu zen lan irina, ekoizpen ekologikoak sustatzeko helburua izateaz gain. FEADER funtsek eta Eusko Jaurlaritzak finantzatzen dute proiektua berrikuntza eta lankidetza programen deialdien bidez. Pues el proyecto surge a raíz de un plan. Lautadako nekazaritza garapenerako elkartearen plan estrategiko baten ondorioz sortu zen proiektua. Jarduera txikiak bultzatzeko interesa antzeman baitzuten. Kasu honetan, garia ekoizteko. Cultivos extensivos, el trigo. Otsailean Herediara jo genuen eta Adolforekin elkartu ginen. Adolfok patatak, lekaleak eta zerealak ekoizten ditu gehien bat. Roberto ikerlariarekin batera Adolforen lursail batera abiatu dira. Han, garia dagoeneko ereinda dagota. Adolfok duela 2 hamarkada erabaki zuen nekazaritza ekologikoarekin bat egitea. Lursail honetako garia, hektarea bat, lan irina proiektuan erabiliko da. Nekazaritza konbentzionala lantzen ari nintzen, eta arken induen bat ere konbentzitzen. Kanpokoarekiko mendekotasuna handia zen, gero eta handiagoa gainera. Ongarriak, makineria. Beraz, arlo ekologikora aldatu nintzen. Iaz patatak ekoizin nituen. Eta txandakatze onari jarraituz, garia ereindut aurten. Aspalditik ezagutzen ditudan, 2 gari barietate ereinditut Gipuzkoako okintalde batentzat. Tokiko gariekin esperimentatu nahi dut, kalitatezko irinak lortzeko. Guk esperimentazioak egiten ditugu barietate komertzialekin zein lokalekin. Eta barietate horiek deskribatu eta hemengo baldintzetan nolako portaera duten aztertzen dugu. Portaerak, bai laboreari, bai laborearen garapenari eragiten dielako. Era berean, garrantzitsua da barietate horien kalitatea baloratzea. Proteinen edukia, indarririna eta barietate bakoitzean aztertzen diren beste zenbait parametro. Ekoizleei, informazio hori guztia helarazten saiatzen gara. Hobekien funtzionatuko duten barietateak aukeratu ditzaten. Ekoizpenaren eta kalitatearen arteko erlazioa kontuan hartuta. Donemiliagako udalak Lautadako landagarapenerako elkarteari lagatako lokalean espazio txiki bat erabiltzen dute lan irina proiektuaren garia ehotzeko. Errota txiki hau proiekturako erosi dute. Hemen, Arantxa Harrien teknikariak Lautadan egiten dituzten lanak azaldu dizkigu landagarapenerako elkartearen izenean. Lautadako landagarapen elkartiek, Lautadako garapen plan baten arabera lan egiten dau, eta orain arteko 5 urtetan lan egin dugu 3 alorretan. Bat eskualde kohesioa, hor egiten ditugu Lautada eguna eta Lautada astea eta bar. Lan egiten dugu jarduera ekonomikoek bultzatzen, eta hor kokatuko zen, proiektotxo hau, produktu gehia eta jaki gehia ekoiztien eskualdien, berton jateko, eta baita inguruen, eta 3. alor bat izango zen
sostengarritasun edo olako teknika bultzatzi eta sustatzi. Arantxak lan irinaren helburuak azaldu dizkigu. Proiektu honetan nahi dugu dena lotu, kate guztia lotu eta ezagutza ere lotu bata bestiena, eta ekoizleek ezagutzie zer dan errotalana, errotari, nola baldintzatzen daben garimota batek errotan eta irinien. Eta gero irin horrek eramango dira bai dendetara, jatetxetara, eta beste zati bat elaborazio batzuk egingo dira. Errotaren mekanismoa erraza da, baina oso eraginkorra. Irina lortzeaz gain, zaila abere jateko gisa berreskuratzeko aukera ematen du. Hemen botatzen da garia edo beste aleren bat, kasu honetan garia dago, hemendik doa jausten harri tartera, hor ehotzen da, ona jausten da irina, eta gero hemen jasotzen dira bi produktu ezberdin, da zaila eta birzaila. Hau da, azkenengo kanpainako garia, gari hau hasi da ehoten otsailean, ja garbituta gero, eta hauek dira proiektuan landu ditugun 3 varietate, ogia egiteko 3 varietate. Laugarren bat ere erain genuen, baina ez da ogia egiteko egokia. Mendialdeko ogia maeztun dago eta lan irina proiektuan hartzen du parte artisau ogi eta opil ekologikoak egiten. 2014an zabaldu zituen ateak Azazetan, eta duela 4 urte Natxo eta Ana ona etorri ziren. Okindegiak 6 lanpostu sortu ditu. Gaur Ana bezeroekin dago, bien bitartean Albertok orea arrotu eta Natxok eta Iñakik brioxak prestatzen dihardute. Anak eta Natxok hasieratik bertatik erabaki zuten teknika ekologikoak erabiltzea. Pues estamos en Mendialdeko ogian gaude. Artisau ogiak egiten dituen lanteki ekologiko batean. Arabako mendialdean, maeztun. Bartzelonatik etorri ginen ona, landan bizi nahi genuelako. Ingurune natural eta osasuntsu batean bizi nahi genuen. Pestizidarik gabeko ingurune batean bizi nahi bagenuen, era ekologikoan lan egitea eta produktu ekologikoen eskariak sortzea, onena zela uste genuelako. De productos ecológicos. Natxoren iritziz, lan irina aukera ezin hobea da Lautadako gari ekoizleen, ogi eta opil ekoizleen eta jakina, ekoizpen ekologikoak eta kalitatezkoak lehenesten dituzten kontsumitzaileen arteko loturak estutzeko. Participamos en el proyecto de... Lan irina proiektuan hartu genuen parte. Parte hartzera gonbidatu gintuzten, eta oso proiektu interesgarria zela pentsatu genuen. Aspaldidanik baiken biltzan gai horrekin bueltaka. Landa inguruarekiko eta ekoizpen ekologikoarekiko loturak berreskuratu nahian eta. Proiektuari esker, Lautadako hainbat nekazarik, nekazaritza konbentzionaletik, nekazaritza ekologikora igarotzeko aukera dute. Produktu ekologikoen eskaerak handituz, eta ekoizleen, eraldatzaileen eta kontsumitzaileen arteko harreman zuzenak sortuz. Consumidoras también. Garimota desberdinez eginiko irinak dastatu eta ogiak, madalenak eta pizza oreak prestatzen hasi dira dagoeneko. Emaitzak oraindik ez dira erabakigarriak, baina bai dastatzaileek, bai kontsumitzaileek oso positiboki baloratu dituzte irin horiek guztiak. Hemos aprendido de molinería. Ehotze lana aztertu eta errota bat bisitatu dugu. Baita ogi lantegiak ere. Eta irinak testatzen hasi gara.
Irin horren azken kontsumitzailearengana hurbildu gara dagoeneko. Lautadako saltokietan irina banatu baitugu kilo bateko zaku txikietan. Haien iritzia ezagutzeko. Erantzunak eta lehen emaitzak jasotzen hasi gara. Ekolurra etiketak erabat ziurtatzen ditu Arabako irinen kalitatea eta hurbiltasuna. Lautadako nekazaritza ekologikoa garatzen laguntzen duten irinak dira. Emakume baserritarrekin elkarlanean, Bizkaian tailer batzuk antolatu dira ekintza plan estrategiko bat diseinatzeko. Tailerrak lurraldeko lehen sektoreko emakumeak biltzen dituzten elkarteekin batera antolatu dira. Etxaldeko emakumeak, Landa 21 eta Saskia elkarteekin batera alegia. Maiatzaren 29tik ekainaren 14 bitartean hainbat eskualdetan egingo dira. Irailaren 27an azken lan saioa egingo da prozesuaren ondorioak azaltzeko. Tailerretan hainbat gai jorratuko dira. Landa eremuko emakumeen osasuna eta ongizatea, sektorean duten parte hartze aktiboa, laguntza sistemak edota sare sozialak. Sabarri baserriaren jarduera nagusia behi esnea izan zen. Egoitza aurrekotxearen aitonak abeltzaintza utzi zuenean, baserriak lehen sektorean profesionalki aritzeari utzi zion. Orain berriz, egoitz nekazaritza jarduerara itzuli da baratze ekologiko batekin. Eako Natxitua auzoan, Sabarri baserria kostaldeko txokorik politenetako batetik metro gutxira dago. Lapatxa leku berezia da eta hara iristeko Sabarritik igaro behar da. Egoitz haren bikotekide itsaso eta bien alabak hemen bizi dira. Gasteizen bizi ziren eta pandemiaren ondorioz baserrira etorri ziren. Soldatzaile lan egiten zuen, baina bere bizitza pertsonal eta profesionalari beste norabide bat eman dio eta baratzetik bizitzen hasi da aurten. Produktuak aurreko barazkiak izenpean merkaturatzen ditu. 6.000 metro kuadroko lur zaila du, lur guztiak lantzen ezpaditu ere. Horrez gain, badu 200 metroko berotegia zabaldu egin nahi duena. Jatetxeak eta saskisortak dira salmentak egiteko duen bidea. Aurreko barazkiak proiektua oraindik garatze bidean egon arren dagoeneko abian da. Egoitzek abantaila asko ikusten dizkio jarduera aldaketari. Ordu gehiago direla onartzen badu ere, lana eta familia uztartzea asko errazagoa dela esan digu. Aurreko barazkiak produktu ekologikoak egiteko asmoarekin jaio zen, eta orain proiektuan gabiltza, hasten gabiltza proiektuarekin, eta apur bat experimentatzen, era desberdinak erabiltzen landatzeko, eta bizi modua honekin aurrera atera aldugun. Ointzen hasi gara, lehengoko urtea da, eta azkenean nik hemen jartzen ditut neure ordutegiak, familiarekin egon naiteke, etxean nagoelako, eta disfruta aldot lana eta familia. Berotegian tomateak eta letxugak ditu, eta laster gauza bera egingo du beste labore batzuekin. Oin udako denboraldia iritsi da, eta jenteak letxugak eskatzen ditu, tomateak, piparrak, eta gero kalabazina, kalabazak, denboraldiko produktuak azkenean. Neguan, gehien bat, koliflorrak, brokoliak, kale, pak txoi, asak eta olakoak landatzen ditugu,
eta letxuga baten bat ere, baina gehien bat denboraldiko produktuak beti. Aurreko barazkiaken lur guztiak ekoizpen ekologikora pasatzeko prozesuan daude. Laster, ziurrenik aurten bertan, ekolurra tokiko zigilu ekologikoarekin merkaturatu ahal izango ditu produktuak. Modu ekologikoan landatzea erabaki nuen, gehien bat, landarak zaindu ahal izateko, lurra ere zaindu ahal izateko, azkenean kimikorik eta ez ibiltzeko, ni ondo gustatzen jatea, eta nahi dute jenteak ondo jandaila. Egoitzek Basaldean ikasi zuen nekazaritza ekologikoa lantzen, nekazaritza ekologikoko enpresen zentroan, alegia. Han beste pauso bat egin zuen nekazaritza birsortzailerantz. Gainera, Arabako Slow Food mugimenduko kidea da. Era regeneratiboan landatzen dut, azkenean lurreko mikroorganismoak eta lurreko bizitza hobetzen joan ahal izateko, orduan gure landareak hobetu irtengo dira, ez dute beharko hainbeste produkturi bota, eta eurek egiten dute euren prozesu naturala, eta gero ikastaroen bidez Basaldean ikasi nuen, kursoak egiten, eta gero daukat referente moduan Silvain izeneko frantsesa, berak 10 urte daramaz holanik landatzen, eta resultatu onak edukitu, eta bera referente moduan hartuta. Aurreko barazkiak Bizkaian martxan jarritako azken nekazaritza proiektuetako bat da. Egoitzek argi du bere bidearen nondik norakoa, baina lorraren ezinbesteko laguntza ere badu. Lorrakoakinta, azkenean asesoramentua ondo etorten da, ni modoko pertsona batek, nola hasi, nola jarraitu eta ze prozesu erun behar dituen jakiteko. Azkenean nik adibidez, ez dakite papeleoak eta horretana, azkenean galduta egiten naiz, orduan eurek asesora egiten dizute, eta nik interesgarria ikusten dut. Epe labur eta ertainean, egoitzek baratzea eta berotegiak handitu egin nahi ditu. Hazitegi propioa izan, ongarria egin eta agian, oilo batzuk ere ekarriko ditu. Proiektu hau handitzen joateko asmoa daukat, oine negutegi bat daukat, eta hauta gero beste 2 jartzeko asmoa ditut, eta kalean ere gehiago. Eta, handitzen da heinean, ere azokatara hasiko gara joaten, produktuak eruten, eta gero asmoa ere bada landaren hasiak geuke ataiatea, geuke aprobetxali izateko, eta, urterik urte ukitzeko guk gure produktuak. Eta gero konpostera bat ere egiteko asmoa daukat, azkenean hortuko bota egiten ditugun hondakinak, horrek aprobetxali izateko, barriro lurrera sartu ahal izatea. Zuzeneko salmentak Lekeitio eta Gernika artean egiten ditu, eta azoketara joateko asmoa ere badu, ekoizpenak handituko balira. Guke hotxarak egiten ditugu, asteroko hotxarak, eta hotxara horietan sartzen ditugu denboraldian dauzen produktuak. Normalean egiten dugu Gernika eta Lekeitio bitartean egiten dugu banaketa, urrunago ez dugu nahi joan, azkenean da gasolina gastatzen zu, denpora, eta azkenean bertoko produktua bertoko jentearen txat nahi du. Natxituko baserriaren jarduera berreskuratzeko proiektua, egoitzek eta haren familia osoak jarritako ilusioaren emaitza da. Bide luzea falta zaie oraindik egiteko, baina lana eta gogoa ez dira proiektu honetan faltako. Horretaz, dudarik ez.
Erakundeek San Isidro ospatzeko aukeratu zuten lekua Mugarrieta baserria izan zen. Ganadutegi horrek bi gauza irudikatzen baititu oso ondo. Belaunaldien arteko erreleboa eta abeltzaintza ereduaren aldaketa. Mugarrieta ganadutegia 1958an sortu zen, eta Izaskun Agirre bere seme Joni lekukoa pasatzen hasi da. Laugarren belaunaldia izango da. Jon duela 6 urte hasi zen abeltzaintzan, horretan bakarrik aritzeko asmoz. Bokaziozko abeltzaina da. Animalia eta naturarekin bizitze horrek ematen dineri satisfazio gehien, egunero goiz jeiki eta goizeko bostetan ikulura etorri eta animaliak nola azten doazen eta nola hobetzen doazen ikusteak horri ematen joan nik garrantzia gehien, lurrarekin lan egin, ziklo bat itxi, beste ziklo bat ireki, eta eguneroko emaitza horiek ikusteak gogoa eta grina sortarazten didate. Urteetako lanak jarraipena duela ikustea oso pozgarria da Izaskunentzat. Urteetan birraitonek, ondoren aitonek eta ondoren beudek egindako lan horrek jarraipena duela ikusteak ez duela preziorik. Eta gero aparte, gaur egun horrelako ekoizpen mota bat aurrera ematea ez da erresa, lehen gaiek duten prezioak eta sektore honek dituen zailtasunekin batera aurrera ematea ez da erresa. Eta nik apostua egitea eta bertan lan egitea, pentsatzen dut beraientzat ere oso polita izango dela. Jonek denbora ateratzen du Mugarrieta sare sozialetan aurkezteko, bai eta kirola egiteko ere. 2019an Europako eta munduko txapelduna izan zen trial sin kirolean. Sare sozialak ongi eramatea niretzako ezinbesteko lana da. Mundu honetan eguneroko lan hori azalerazi eta horrek daraman esfortzo guztia jendeari ezagutarazteko. Eta bestalde, produktua kontsumitzen dutenak ikusi dezaten, hasieratik bukaerara nola sortu den produktu hori, beraien platere iritsi arte, eta horri denbora eskaini behar zaio, ongizateari eta kasu honetan kirolari eskaintzen dioten bezala. Egia da, azkeneko urteotan denbora gutxiago eskaintzen dio dela, esplotazioan eta gizendegi honetan lan egiteari edo evoluzionatzeari denbora gehiago eskaintzen diotelako, baina aldi berean ezinbestekoa da niretzat. Inguruko ganadutegietako abereak gizentzea da Jonen jarduera nagusia. Gizendu eta urtebete inguru dutenean biltegira eramaten dira. Txalak inguruko zonaldean edo inguruko herrietan erosten ditugu, 5-6 hilabetekin, Hondarribikoak izan da, gehien bat Irun, Oiartzun, Errenteri inguruan, Lezo inguruan erosten ditugu, egia da azkeneko urteotan, volumen da handitu nahi horrekin, Bizkaitik ere txalak ekarri ditugula. Adina, 5 hilabeterekin onera sartu, 40 aldia egiten dute, eta hasierako hazkuntza fase batean sartzen ditugu, eta ondoren adina eta tamainaren arabera desberdinketa hori egin, eta gizentze prozesuko azkeneko fase honetan sartuko lirateke. Egia da hasieran, etxean egindako zekale eta artoarekin nahasten ditugula pentsuak eta lastoak, eta bukaerako fase honetan soilik pentsu eta lastoarekin gizenduko lirateke animalia. Iñaki Oliden, Arakin Oriotarra, Mugarrietara etorri da laguna bisitatzera. Oliden, abere hauek merkaturatzen dituen arategietako bat da, Iruñean Ederrak, eta Irunen Rekartek egiten duten bezala. Produktu guztia merkaturatzen da Euskal Okela bermezigiluarekin. Hazkuntza eta gizenketa garrantzitsuak dira Jonentzat eta bultzatu egin nahi ditu. Jonek eta Iñakik limusina arrazako buruak askatu dituzte. Laster,
Jaizkibel mendiaren magalean ibiliko dira. Hementxe orain ikusi ditugun behiak, larre behia dira, limusin arrazakoak, behiak eta bigarak. Eta hemendik ateratzen dugu, ondoren gizentzen ditugun txalen zatitxo bat. Momentu honetan baserri eta ikuluko ondoko larretan ditugu. Beraiek dira lehen garbitu beharreko larreak. Eta ondoren hemendik aste pare batera edo Jaizkibel aldeko magaletara abiatuko dira. Ez publikoki erabiltzen diren larretara, pribatuetara baizik, baina uda osoa mendialdean pasatuko dute. Momentu honetan ditugun ama kopurua 15 izango litzateke, egia esan oso kopuru baxua da konparatuta urte osoan zehar gizentzen dugun txalen volumenarekin, 100 bat txale gizentzeko kapazitatea daukagu urtero. Eta helburu horrekin proiektu berri hau hasi dugunez, 50 ama ingurura iristea izango litzateke gure helburua, produzio horren zati handi bat etxean sortu eta etxeko zigiluarekin bermatu ahal izateko. Mugarrietan 20 hektarea lantzen dituzte belar eta zuainetarako. Abereen jatekoaren kalitatea hobetzea eta autosufiziente izatea da Jonen helburu nagusia. Esplotaziotik kanpo erosi beharreko lehengaien prezioa oso altua da, eta horri pixkat bideregarritasuna bilatu nahian, hasi ginen etxeko landa eremuak eta etxetik kanpoko lurrak lantzen, eta konturatu gara etxean egindako lehengai guzi horiekin animaliak gizendu ezkero, bukarako produktu horren kalitatea askoz ere handiagoa dela, ez? Eta orain ja guztian sartuta, helburu horrekin lurrak landu, etxeko ongarriarekin ongarritu, ziklo oso bat itxi, animalia etxean jaiotzen denetik, bukaerar arte eta dena mentxe mugarretan garritu da dira. Jonen beste lan hildo bat hiriak prestatzea da merkaturatzeko. Oso haragi berezia da, eta mokofinek preziatu egiten dute. Duela 2 urte hasi zen, eta Iñakik, harakina izateaz gain, abeltzaina ere badenez, lagunari aholku ematen dio. Berak beti hasi ditu hiriak hiri probetarako. Txikitatik banik buruan sartuta neukan gauza bat zen, hiri pare bat erostea, eta 2017an erosi nuen lehen hiriparea, jobirako, baserrean ibili eta uztarrean ibiltzeko, baina horren bitartez Iñaki ezagutu nun, eta duela urte pare bat hirien gizenketan eta hiri haragia sortzeko prozesu horretan hasteko aukera sortu zen, apostu egin genuen, eta gaur egun esan dezakegu oso pozik gaudela lortutako emaitzekin, egunetik egunera ikasten, oraindik ere jakinda asko daukagula ikasteko, baino gogotsu eta aurrera jarraitzeko asmotan. Ikusi gendun hor baseola falta bat, inguruko haragi hori, eta pixkat iragendun laneko iditatikan, alistanoa gehien bat, laneko iditatikan muskulua bat landutako idioiei, infiltrazio egoki bat bilatu ezkeo, ikustezan haragi, kalitate handiko haragi bat lortu litekela, eta nik uste lortzen nahi dela, 2 urte hauetan hiri batzuk ja atera ditu, eta kalitate izan da oso ona, eta pixkat hartu duen bideo hori da, eta bideo hori jarraitu nahi genioke, naizta batzutan ez dian gauzak nahi bezin ondo ateatzen, beste batzutan bai, baina probak eginez, nik uste hartu duen bideo hori egokia dela. Mugarrietak odol berria lagun erronka garrantzitsuak ditu, esaterako klima aldaketara egokitzea eta ganadutegiaren jasangarritasuna lortzea.